Donostiak badu bere izotz pista, Gasteizek ere, eta Bilbo ezen gutxiago izango, eta hemen dekogu Bilboko izotz pista hau. Bigarren urtea da izotz pista hau martxan jartzen dela, eta gu gaur Maitanerekin egin dugu hitzordua. Arratsaldeon, Maitane? Arratsaldeon, bai. Bueno, bigarren urtez esan dut izotz pista hau martxan dagoela. Zer nolako jendea hurbiltzen da izotzean ibiltzeko? Egia esan da denetarik animatzen da patinatzera. Alde batetik ikastoletatik eta eskoletatik txandak egin dituzte, eta horiek 6 urtetatik 15 urtetara bitarteko gazteak izan dira, gurasoak, aitonak, denetarik pasatu dira mendik. Baina gehien bat igual umeak, ez? Hemen begiradatxo bat bota ezkero, ikusten da ume nahikotxo etortzen dira edo gazteak. Batez ere, gehiena umeak animatzen dira. Eta beharrezkoa da jakitea, patinatzen jakitea horrelako pista batetara etortzea? Ez, izotzak berak behin gainean jarrita mugitzen zaitu eta hankak pizkak mugituta ja aurrera zoaz. Gainera badaukagu monitore bat hemen laguntzen zaituena eta pizkanaka mugitu zaitezke jakin gabe. Igual umeak arenean errezagoa da, ez? Jakin barik animatzea izotzetan sartu eta patinekin hastea patinatzea, baina igual nagusiagoa zarenean apurbet beldurra edo lotza josten manaz, ez bana joazten, zenolako zalantzak edo beldurrak izaten ditu jendeak? Hori lurrera eroriko diren beldur, min egingo duten beldur, baina azken finean guk hemen Bilbon ez daukagunez horrelako izotz pistarik animatu argera, ez? Orain neguan, gabonetan egun batzuk hemen ibiltzeko. Zenbat garren aldia da, ona zatozela patinatzen? Hirugarrena. Orduan zu ja, veteranoa zara, oso ondo dakizu patinatzen ja, ez? Bai. Eta beste izotz pista batzuetan ibili zara bai patinatzen? Ez. Hau bakarra. Bai. Eta erreza da patinatzea? Bai. Bai. Lehengo alditik ja, oso ondo jakin dozu patinatzen? Bai. Eta orain benetan, zenbatetan jauzi zara lurrera? Bat. Batean bakarrik? 3 egunetan batean bakarrik? Bai. Bat, edo bi eta 3 aldiz. Lehenengo egunean 3 aldiz. 3 aldiz, eta gaur ja hobeto. Hasi gara oraintzen. Patinak hemen alokatu daitezke, zuk zureak ekarri, zelan egiten da? Gehienetan guk alokatzen ditugu patinak, baina badago jendea etxetik ekartzen dituena. Badago jendea Bilbon horrelako patinak izotzetan ibiltzeko patinak dituenak etxean? Bai, badago jendea, niri txundituta utzi didate, baina badago jendea. Kontatu digutenez, lehen bazegoen hartzandan izotz pista bat, eta orduan harrez geroztik gorde dituzte etxean. Zer egin behar da ona hurbiltzeko? Aldez aurretik deitu edo ona hurbildu eta patinak daude beti edo zelan egiten da? Telefonoz ezin dira hartu txartelak, baina ona hurbilduta edozein momentutan goizeko 10-etatik gaueko 10 arte irikita dago pista, eta egun batetik bestera edo eta gaurtik hemendik 4 egunera arte hartu daitezke txartelak. Eta gainera zuk aukeratu ezakezu ordua ere. Eta ona etorri eta zenbat denbora egon zaitezke patinatzen? Ordu bete. Eta orain krisia gora, krisia bera, zenbat balio du ordubeteko sesio hori? 15 urte berako umentzat, 3,60 €. Eta nagusientzat, 4,60 €. Eta beste zalantza bat. Gaur bai, hotz handia egiten duelako leku guztietan eta erreza da izotza ezurtzea. Baina, bero egiten duen egunetan zelan egiten da horrelako izotz pista baten mantenua? Ez da erreza, hemen behan, baditu tuboz betetako sistema bat dauka, gorputzeko bihotza izango balitz bezala. Orduan, ez dakit ze gradutan egongo den temperatura, baina hartzen du ura, eta orduan ateratzen du -10 gradutan. Eta horrela mantentzen da izotza. Gero aparte, guk pasatu behar diogu mangera bat, osten bukatzeko, eta lehengo astean adibidez 20 graduko egunak izan genituenez, izotza urtu egiten zen, eta egon ginen denbora guztian, makinarekin gora eta bera, eta gutxi gora bera konpondu genuen arazoa. Zer nolako harrera jendearen aldetik? Ez dago inoiz utzik, berdin du zer dagoen hortik. Orain arte 20.000 pertsona pasatu dira patinatzera, así que nik uste nahiko ondo dagoela, ez? Bai, pozik zaudete beraz. Bai.
Eta oraindik hurbildu estan jendeaz, noiz arte deko epea hurbiltzeko? Ba, hemen egongo gera urtarrilak 10 arte. Zenbatgarren eguna da, zatozela? Bat. Lehengoa gaur? Bai. Eta zelan doa zure esperientzia? Ondo, joan nintzen beste pistara batera. Beste pista baten bai bilizara. Eta erraza da patinatzea? Oso... Oso erraza ez, Zu jauzi zara? Bai? Pizka, Gutxitan? Gutxitan. Gutxitan jauzi zara. Eta nahiago horrelako pista baten patinatu edo kalean? Kalean. Kalean nahiago, bai? Zenbatetan jauzi zara, venga, egia esan. Asko. Askotan, bai? Bai. Honek egia esan du askotan jauzi dela, eta zu zenbatetan jauzi zara? Ni jauzi naiz, askotan. Askotan be bai? Alan dabe gustora, ez? Bai, Bai, gustatzen jatzu. bai. Eta kalean ibiltzen zara patinekin? Pizka bat. Eta zer nahiago, horrelako pista batean edo kalean? Horrelako pistata. Barakutzi zelan patinatzen dozun.